Eguerdion Joseba, Gietorra Alkizara, Julen naiz, Agerre baserrian gaude, eta gaurkoan ekotalo proiektua ezagutarazi nahi dizuet. Guazen! Paraje hau Alkiza da, hemen jaio nintzen, nire betiko etxea izan da. Nekazal ikasketa ditut, pelotagintzan saiatu nintzen zerbait egiten, eta horretatik bizitzen ere pare bat urtetan ere egon nintzen. Eta gero ikusi nuenean, ezin nintzen nintzela prozesetara igo, erabaki nuen beste txapelketa bat behar nuela eta zergatik ez ekintzailea izatea, ez? Orduan, hemen hasi ginen 2015ean gure proiektu txikia martxan jartzen, ferietan hasi ginenekoa, hartua landatzen, variedade desberdinekin esperimentuak egiten, eta horrela, pixkanaka hasi zen ideia garatzen, ez? Azkenean zen ideia bat, nun taloa gustatzen zaien pertsonei, taloa jateko beste modu bat edo beste proposamen batzuk proposatzea. Osagai desberdinekin eta baita ere artoa edo irina eta taloa egiteko baita ere modu desberdinekin. Bi ardatz dauzka filosofia honek. Lehenengoa da irina bera egiteko modua. Alde batetik artoa modu ekologikoan eta ingurugiroarekiko nekazaritza babesgarri batean oinarritutako kultiboa da. Eta bigarren ardatza da esperientzia berri bat sortzearena, ez? Hau da, betiko talotik ateratzea. Bai veganoentzat, bai onddoak eraman izan ditugu, bai garai batean bakailuarekin ere egin genuen proiektu polit batzuk, eta gero ezkontzetara goazen momentuan. Hor, 5, 6, 7 osagaiekin, saltsa desberdinekin, ziturikoak, karrilerak esartu izan ditugu, langostinoak ere, orduan, danak zur eta lur gelditzen dira. Gure beste zerbitzu bat eskaintzen duguna taloak ontziratzearena. Bai tradizionala eta bai orain atera dugun berria ikatzarekin egindago talo beltz bat, eta horiek zure edozein arategi edo inguruko supermerkatu edo dendan aurki dezakezu. Ez genuen nahi jendeak taloa jangabe gelditzea. Eta nik uste egokiena dela, etorren zeratela nirekin, erakusten dizuen nola egiten dugun talo ezkontzako talo hietako bat, eta baita ere, zuen etxean ze talo mota janditzazkezuen ere erakutsiko dizuet. Oraingo prozesua da talo egiteko prozesurik garrantzitsuena. Egingo duguna da artoa labean xigortu, sukaldatuko ditu bertan barruan daukan almidoiak, eta honek egiten digu taloa ez izatea tripako mina ematen duena. Eta orain, hauxe, xigortzera sartuko dugu. Eta hemen barruan egongo dira 2 edo 3 egun arte. 3 egun beranduko hemen dakago gure emaitza. Artoa xigortua. Orain, errotatik eotu behar dugu. Guk hainbat talo mota desberdin egiten ditugu, baina hola gehien bat harrituta utzi ditugunak izan dira irugi arragaza eta onddoak, karrilerekin edo bai sekreto iberikoa bestea baita ere bakailua langostino eta pipar gorriekin izaten da, eta beste batek ere gogoratzen naizenani arrakasta handia izan zuela, izan ziren txitxikiak, pipar gorriekin, kipularekin, txampiñoiekin eta langostino zatitxoekin. Guztira 16 mota ezberdin edo talo egiten ditugu. Behin, irina eskuetan daukagularik, talo egiten hasiko gara. Lehenik eta behin, eltze batean ura gehituko diogu, ur horri gatza, eta pitinka gehitzen joango gara harta irin berezi hau. Pixkanaka badoa krema itxura bat hartzen. Behin elkartuta dagoela, koilara utzi eta eskua sartuko dugu. Pelota handi bat egiten dugu, plastilina moduko zerbait lortu arte, behin lortuta, talo egiten hasiko gara. Eskuz egin beharrean, erreminta zoragarri bat aurkeztuko dizuet taloak oso azkar egiteko. Gure talo maker. Pelota txikitxo bat hartuko dugu, erdian jarriko dugu, itxi egingo dugu, pikin bat zapaldu, eta taloa eginda agertzen da! Irina pikin bat botako diogu, eta hemen dugu taloa prest. Eta eskutik plantxara doa. Gutxi gora bera 30 segundu eta gero, buelta emango diogu. Eta guztira, 4 buelta merezi ditu taloak. 4. itzuli eman eta gero, eginda dago. Eta hemen platerera. Osagai hauekin, beteko ditugu. Karrilerak saltxekin Alkizako estatu estilo erara, hemen jarriko dizkiogu erdian, kalabazinak plantxan pasata, 3. dakagu kipula ondua Finlandiarrerara, eta amaitzeko Ibarrako piparrak eta ikutxu bazkeneko bat emateko filantroa. Eta hona hemen,
gure ezkontzetarako Alkiza talo berezia. Joseba, espero dut gure ekotalo hau gustukoa izatea, eta produktuak edozein tokitan izango dituzue dastatzeko. Mila esker eta gero arte!